Sostiene.
Dantzarinean Landibar Benta eta Benta Peio. Merkatal zentro erosoak guztiz hornitua. Moda guztietako denda espezializatuak aurkituko dituzu bertan. Moda eta osagarrietan aukera zabalak, heldu, ume, zein gazteentzako eta estilo mota guztientzako ere. Hau dena etxetik hurbil. Landibar Benta, Benta Peio. Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmenta. Burdindegi materiala, aziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Amakontxa gasolindegiaren ondoan. Gogoratu, Amakontxa gasolindegian denda ere badugula. Bidaierako naiz etxerako behar dituzun jakiak eta autoaren mantenimendurako gaiak aurkituko dituzu, aparkatzeko inolako arazorik gabe. Erregai banatzaileak ere bagara, eguneroko zerbitzua, etxean goxo-goxo egon zaitezen. Dei gaitzazu. Simon Taska, Amakontxa gasolindegian. Esperientzia eta berrikuntza.